Mila esker, gonbidapenagatik, usuek bidali zidanean, nik imeia irakurri nuenean euskara ala ezpata irakurri nuen. Lehenbizi, eta hortik segidan bere ala manifestura joan zitzaidan burua. Bost urtetik behin gutxienez manifestu bat idatzi behar da, nolabideko ekilibrio hormonal bat mantentzeko gorputzean ere ustez. Baina azken aurreko manifestuaren aurretik irakurtzeko poema bat ere ekarri dut. Ez dugu beti publikoa eukitzen poemak irakurtzeko, orduan gaur aprobetxatuko. Poema honek bi izenburu dauzka, segunetan nun izenburu bat erabiliko dut edo beste bat. Lehenbiziko izenburua da, berdintasunaren laudorio, eta bigarren izenburua da, gaitz guztien zergatia. Gaur goizean bertan filosofoak goiz jaikitzen dira eta suizo bat eskatu du filosofoak gosaltzeko. Arrautzopil frantses arin batekin. Kolombiako kafea italianan borbor. Holandarra deritzen tamainako foliotan idazten du filosofoak, gereziondo japoniarrek udaberria iragartzen duten bitartean. Joan zen udan apenas izan zuen itsasoan bainatzeko aukerarik marmoka portugaldarren plagaren erruz. Kafe luze amerikano bat hartuko du bazkalostean, eta gero gato bask edo krema katalana hautatu ezinik entretenituko da pixka batez. Ziur bila direla etxean eginak, ez da, Txeko Andre? Entxaladilla errusiarra eta pontxe rusoa bai, baina suizidatuz gero, bururatzen zaizkio metodo hobeak, eluke sekula erruleta errusiarra hautatuko. Filosofoa munduko hiritarra da, eta konbentzuturi dago, nazionalismoa dela gaiz guztien jatorria. Orain bai, azken aurreko manifestua. Lehen zatia preparatu dirudi da. Azken aurreko manifestua idatzi nahian, zuzentzaile ortografikoarekin borrokan. Aldarri egin beharrean gaude, aldarri, hitzak eta aditz taulak aldarrikatzeko sasoian oraindik. Manifeste bat idatzi nahi nuke, baina ex dit unten sistemak. Ezin dut ezetz idatzi, ez guztiak ex bihurtzen dizkit etengabe sistemak. Gurea hizkuntza ex tinto bat izatera behartu nahi balu bezala. Manifestua manifeste bihurtzen dit. Kaltea ez da hundia atzoko berbera da egia esan, eta beraz izan daiteke. Como ya manifesté ayer, como ya manifesté antes de ayer, como ya venía manifestando el año pasado. Iraganeko izatera derrigortzen nau zuzentzaileak. Manifeste bat idatzi nazi nube baian exit unten. Gurina eta mermelada zabaltzen dizkit bizkarrean unten. Eta nik ez diot utzi nahi, baina hala ere unten, unten idaztarazten dit. Naiz eta ez diodan utzi nahi, baina hitza idazten dudanean ez dit unten. Baian, baian, zuzentzen dit etengabe, baian nora joatea nahi du honek. Nola ausartzen da, enroinen, izaera, neronen idazten ere ez dit usten, enroinen zuzentzen dit. Sasikume alakoak neronen izaera erdoilduz. Bidali egiten nau, ni eta gu bidali egiten gai ustet. Baian, baian, desalojen el recinto. Baian, guk ez dugu ezer egin eta guk, zuek, sinetxaldezakezue hau, posible otee? Oteatzera behartzen nau orain horizontea zuzentzaile madarikatuak. Ba ote, bai, otee, baietz, baietz, oteatuko dudala, oteatu beharrekoa. Origen, barka, orixe gai garela gu ere oteatzeko urruneko lurraldeak. Baian, ex dudala bizi nahi isolatuta, baian ez dudala eta ex dit unten idazten, eta dudala idaztera behartzen nau dudalaren ordez, eta ondo dago la duda eta zalantza beharrezkoak dira badakit, baina heldulekuren bat ere bai. Zuez ez duzue uste, zuez ez zaudete ados, nola zuez, nondik atera da zuez. Kanala da Suez, kanala da, ETV bi, dudala zio, ETV bi, zio, baina nik ez nuen idatzi nahi Suez, nik idatzi nahi nuen zuek. Suezen, Egipton dago euskararen etorkizuna, ala, ala, jala, jala, ramala, eta nik idatzi nahi nuez, eta nuez ez baizik, eta nuen, nondik atera da intxaurra orain, intxaurrondo guztiak ez dira berdinak, baina intxaurra idazten ere ez dit unten. Quiso quizá usted decir instaura, zuzentzen dit intxaurra, instaura un nuevo régimen, intxaurraren lekuando el grajo huela bajo hace un frío del carajo.
Horrela ezin da joan, norberak nahi duen lekura la gripe, lekura la tos. Izan ere, lekura, hitza, josita ere ez dit idazten unten, ez bada lektura edo lokura, hitz interesgarriak biak, baina bai OTE posible. Lokura, la gripe, todo lokura, la tos. Hau eromena da. No se encontró ninguna palabra relacionada con su búsqueda. Quiso usted quizá decir romería. Eromena idatzi nahi nuen, ez? Erromeria. Manifestu, manifeste, manifiesta. Manifest dubi dubi da. Bat idatzi nazi nube dadaistek egiten zuten bezala. Baina ex dit unten sistemak. Bezala, agindu bada itxuraz. Bezala eta ex, besa atu ex. Musukatu zure bikote izandakoa beraz. Berandu izan aurretik. Hitzak eta zu zerorri zimurtu baino lehen. Aurka zen dit zuzentzaileak. Barka, aholkatzen esan nahi nuen. Eta bezalaren ordez bezala, zergatik musukatu behar dut inor hemen jende aurrean. Gogoak ematen badit izango da hori, ezta? Como ya manifesté ayer, como ya manifesté antes de ayer, como ya venía manifestando el año pasado. Azken aurreko manifestua idatzi nahian zuzentzaile ortografikoarekin borrokan. Edo hobesan, azkean arre eko manifiesto idazi nadan dulce baile ortografikoarekin borrotan. Aldarri egin beharrean gaude aldarri, hitzak eta adiz taulak aldarrikatzeko sasoian oraindik. Aldair, en fin, berrean laude. Aldair, inkas eta adif, tabula kaldarrika txeko saxofon ja ora indika. Houston, arazo badaukagu. Deskonektatu autozuzenketa, ez dakit nola egiten den. Autozuzenketa deskonektatua izan da. Garaia ez dago, sistema ez dago, sasoia ez dago, guk manifestu bat idaz dezagun pentsatuta. Autozuzenketa eta buruzidioa deskonektatuak izan dira arrakastaz. Eskerrik asko. Bigarren zatia. Orain serio jartzen da. Zein da inglesez ikasi zenuten lehen hitza? Flashback. Ez badakit, nerea ere etzen izan flashback. Baina zinemarekin du zer ikusia. Pentsatu denok, pentsatu guztiok, saiatu gogoratzen. Ez esan, ez daukazu aitortu beharrik, hau ez da mentalismo ariketa bat. Baina, bueno, apur bat bai. Manifestu guztia dira, mentalismo ariketa bat. Hau azken aurreko manifestua da. Baina pentsatu denakune batez zein izan zen inglesez ikasi zenuten lehen hitz lehen esamolde ura. Nirea the end izan zen, ziurazki. Horti dator nire ezkortasun kongenitoa. Oso modu pedagogikoan ikasi nuen. Bakeroen pelikula baten amaieran agertzen zen, eta Tarzanen pelikula baten amaieran agertzen zen, eta pelikula guztien amaieran agertzen zen. Eta film pare bat ikusi ondoren harrapatzen zenuen ideia. Berehala ulertzen zenuen zer esan nahi zuen the end horrek. The endek esan nahi zuen the end, akabo fandangoa. Az gaitezen beraz bukaeratik. Zein da euskaraz ahaztu zenuen lehen hitza? Zein da euskarak ahaztuko duen azken hitza? Zein izango da euskarak galduko duen azken hitza? Hitz fosila, hitz ziur beste norbaiti maileguan emana, hitz lapurtua, beste hizkuntza batean ezkutatua, adoptatua, kamuflatua, maltratatua zein izango da? Hitz Asterix galiarra, hitz heroiko, gugabeko gutarra, hitz agian genetikoki privilegiatua. Iraupenarekin bedeinkatua, amen, zu horretani hemen. Por lo tanto, habría que plantearlo de la siguiente manera. ¿Cuál fue la última palabra en vasco que olvidaste, lo que se resistió? La última palabra que no tenía otra palabra con la que conversar. ¿Cuál fue? Ulertzen da ideia, ezta? Hizkuntza bat noiz desagertzen den alegia. Azken hiztuna desagertzen denean, ala bat bakarra geratzen denean. Eta bakar horrek ezin dionean bere buruari baino hitz egin. Nortasun destolestua eduki behar du hizkuntza baten azken hiztunak, hizkuntza egon dadin bizirik, eskizofrenikoa izan behar du, segidezan bere buruarekin hizketan, hipotesia baiezkoa bada hizkuntzaren biziraupena gaixotasunarekin lotuta dago. Hipotesia nahiko sinisgarria egiten zait.
Zenbaitek diote gau pasa izango dela, desagertuko den azken euskarazko hitza, erresistentea. Zenbaitek diote akelarra izango dela, desagertuko den azken euskalitza. Zenbaitek diote zulo izango dela, desagertuko den azken euskalitza. Este último párrafo no hay manera de entenderlo. Algunos dicen que órdago es una palabra procedente del vasco en desuso y que fue la última que desapareció. Resulta difícil confirmarlo porque ahora la estamos usando, aunque no sabemos para qué sirve un órdago. Ulertzen da ideia, ez da. Gauza bat segurua da, desagertuko den azken hitza ez dela izango, guk irautea nahi genuken hori. Eta gertatuko dela hitzen bat desagertu gabe, baina baita esan nahiri gabe ere. Politikoki zuzena ez da izango esatea, baina hizkuntzek ere borrokatzen dute hain artean. Edo besan, hiztunek erabiltzen dituzte euren borroketarako hizkuntzak. Zein da italieraz ikasi zenuten lehen hitza? Pentsatu denok, saiatu gogoratzen. Hau ez da mentalismo ariketa bat, edo agian bai, pixkat bai, manifestu guztia dira, mentalismo ariketak. Ez da gehiegi pentsatu behar alere, lau urte dituzu edo sei, uda da, italiera beti udan ikasten da, ez da gizarkantik. Burura bota burura datorkizuen lehena, pizza, paparazzi, mamma mia, igual zuri albinoni gustatzen zaizu, eta agian adagio izan zen ikasi zenuen lehena. Edo da capo, edo prestissimo, edo molto vivace, ze suertea. Edo bandiera rosa, edo avanti popolo. Edo eco cappuccino, edo epur si muove. Itze derraskoak ditu italianoak, plazerra da ikastea italianoa. Turista izatia italiaren eremuan, baina gurean, bai. Zuk ere ezagutu zenuen Antonella izeneko beraneante bat zarautzen uda batez ezta. Eta ari musu emana izan zenionean, ark esandako hitza oroitzen duzu orain. Dopo, dopo. Hizkuntza bat, gero datorren zerbaiten promesa delako. Adeso non, dopo. Eta piano-piano zibalontano, baina ia. Eta pena, pena da euskara italiera ez izatea. Ze alabalitz, egin ahalko genuke opera famatuen izenburuen bidez euskara ikasteko metodo infalible bat. Eta izenburua litzateke demagun, zuk jakin gabe jada badakizun italiera guztia. Interesgarria litzateke ama hizkuntza, ez beste hizkuntza guztietan, ikasi dituzun lehen hitzekin egindako zure balizko autobiografia idaztea. Etxekotu dituzun hitz arrotzoiekin, adopzioan hartu dituzun hitzekin, naiz eta ez egon ama hizkuntzarik egiaz. Hizkuntza bastardoak dira guztiak agian, egiazko ama hizkuntza marru eta lantu eta negarren alitzateke, hori bai benetako hizkuntza, ama hizkuntza, oiuena eta fonema murduskatuena, silaba puskatuena. Hizkuntza guztiak dira ama orde hizkuntza, no hay lengua madre, todas las lenguas son madrastras, esaten zuen Cristina Rivera Garza idazle eta pentsalariak. Eta zein da alemanez ikasi zenuen lehen hitza? Ez du balio, Kronenburgs, bat zei zei, lau esateak. Rot Army Flughafen Arbeit, pintada bat, nazis raus. Pena alda, ez alda pena, euskara alemana ez izatea. Ze ala izan balitz, Quentin Tarantinoak nazien filmak egingo zituzkeen euskaraz. Zein da portugesez ikasi zenuen lehen hitza? Pentsatu denok, pentsatu guztiok. Hau ez da mentalismo ariketa bat, baina manifestu guztia dira neurri batean mentalismo ariketa. Baina ez pentsatu gehiegi. Nik zalantzarik gabe badakit, saudade izan zela agian. Edo asnoites da Radio Lisboa. Ikasi dugun lehen hitza beti da biografia, eta ia beti da gaztaro. Pena da euskara portugesa ez izatea, ez da, ze euskara portugesa balitz, Angolako talderik ezagunena litzateke Itoitz, eta Joseba Sarrionandia Portoko ardo distileria guztien jabea. Zein da Europako hizkuntza ia guztietan dakizun hitza? Zein da ia denok ia hizkuntza guztietan dakigun hitza? Politxi, polis, politzai, politxei, politzia, polizia, poliisi, politie, politiet, polis, politxaia, polisi, pulis, la polis, polikanoi, pulizia. Hungarierraz, rendo zarg. Beti dago salbuespen bat. Googleen sartu behar izan dut hau jakiteko jakina. How to say polis in European languages? Euskerazkoa ere badakar. Eta Googleen ustez ez da pentsazitekenaren kontra polizia. Baizik eta beste hau, poliziaren.
Bizia da Google, auskalo non dike izatu duten hitz hori. Konjugatzailea eta jostaria da Google, aditz subjuntibo berriak asmalitzake, oka egiteraino gainezkatutako ahate bat da Google, ojalá, ojalá, ojalá a mí no me policieran jamás. Poliziaren, beraz. Zein da gaztelaniaz ikasi zenuen lehen hitza? Pentsatu denok, pentsatu guztiok, saiatu gogoratzen, hau ez da mentalismo ariketa bat, baina manifestu guztia dute zerbait mentalismotik. Hau zailagoa da, ez da, gaztelaniazko lehena. Begiak itxi beharra dago eta ariketa barnerakoiago bat egin. Ea ba, saiatu, proposamenik bai. Ez pentsatu gehiegi, bota burura datorkizuen lehena. Pelota, pato, balon, kanika, futbolin. Pena da euskara gaztelaniaz izatea. Ze kasu horretan gaztelania ikastea aski litzateke euskara ikasteko, ez da. Zein da frantsesez ikasi zenuten lehen hitza? Oui. Que de la gar, agian. Que de la gar geltokiaren gainetik iragaiten diren altzeiru bortitzak hortzez mugatutzat jo ditzazkezunean da nik frantsesez ikasi nuen lehen hitza. Orduan badakit, 70garren hamarkadan edo lehenago, hegoaldean jaioa naizela. Bayon dizet, panopetik diozu. Ados, orduan hegoaldean jaio zera, baina igual 80etan. Tête de la course, ados, orduan badakit, txirrendularia zarela. Ordu erdi, emango banizue, esango zenizkidakete, eunitz italieraz, eunitz alemanez, eunitz portugesez. Obrigado. Bigarren zatiaren amaiera. Hau da nire proposamena. Hau da, nik zuzenbidea ikasi nuen eta beti bukaeran etortzen zen sententzia, ez? Edo, fundamentos de hecho, fundamentos de derecho, hori ere gaztelaniaz. Hirugarren zatia. Hau da nire proposamena, eunitz. Italieraz esango lituzken bezala edo nork. Hau da manifestu honen eskaera, eunitz. Eunitz baina denok. Eunitz adostuak, eztabaidatuak, bozkatuak, unibertsalak, eunitz gutxienez. Eunitz desfibrilatzen hasteko. Eunitz desengrasatzen hasteko. Eunitz edo eun esamolde eraginkor izan gaitezen ambiziosoago. Eunitz eta eun kontestu. Azken aurreko manifestua idatzi nahian zuzentzaile ortografikoarekin borrokan. Azkean arre eko manifiesto idazi nadan dulze baile ortografikoarlekin borrotan. Aldarri egin beharrean gaude aldarri. Hitzak eta adiltz taulak aldarrikatzeko sasoian oraindik. Aldair, enfin, berrean, laude, aldair, inkaz eta adif, tabula kalda, rikatzeko, saxofon ja, ora indika. Eunitz ikasi urtebetean euskaraz. Elebakar. Elebakar beti ditu zaita, barbakarren antzeko zerbait. Ezain mitologikoa, baina. Eunitz derrigorrez. Bai, derrigor. Mira, ya has aprendido una. La palabra derrigor. Zenbat gauza egin behar diren derrigorrez, loreak ere esan du, bada bat gehiago, baina hau dibertitua. Zuk jakin gabe, jada badakizun euskara guztia, izena du manualak. Metodo honekin abiatu gaitezke. Barkatu aeka, barkatu abe, baina kalean topatzen dudan jende gehienarekin xamur moldatzeko ez ditut ehun baino gehiago behar. Okinarekin goizeroko transakzioan ez dut kanten imperatibo kategorikoari buruz hitz egin nahi. Aski dira eunitz okinarekin mintzatzeko. Zenbat da? Se dice así? Zenbat da? Pues a mi me suena lambada. Ba hobe. Dantzan dena errazagoa da nire okinari erregetoia gustatzen zaio eta ez euskararen maratoia. Todo el euskera que usted sabe sin saberlo, señor panadero. Euskara ez da galduko, ez dakigunok hitz egiten ez dugulako, ez dakitenek eunitz eder ikasteari uko egin diotelako baizik. Kortesia eta edukazio ona ez dira galduko, ez dakigunok hitz egiten ez dugulako. Ez dakitenek eunitz eder ikasteari uko egin diotelako baizik. Politez, bi eserekin,
datxegit. Frantsesez eraginkorragoa dira hitz batzuk. Esaidazu zein hitz itzultzeari uko egin diozun eta esango dizut nortzaren. Ehun hitz. Aurten ehun eta datorren urtean beste ehun. Tira, hau hautazkoa da, ikusiko dugu nork irabazten dituen hauteskundeak. Ehun hitz edo ehun esamolde, astero bi dira urtea osatu arte. Kafe bakek edo fortalezak zabalduko ditu lau aizetarako izero. Erdal, irratsaio eta albistegietan derrigor esan beharko dute, la frase de la semana es... Erdal kazetari eta esatariek esaldi hori asteko esaldia gutxienez behin beren saioan kaltzadorearekin bada ere saltu egin beharko dute. Hori bai litzateke benetako konpromisoa. Kongresu bat egingo dugu aurretik, kongresutxo bat. Ez kongresutxo bat, kongresutxu bat egingo dugu eztabaidatzeko eta bozkatzeko. Entzuna ditut euskaraz ez dakitenek, euskaraz dakizkiten hitz gutxi hoiek defendatu ditzatela, zergatik, zer dago atzean, ze poema, ze autobiografia, ze oroitzapen. Bakan eta urri diren hitz hoiek, zergatik zaizki hain erabilgarri edo hain gorrotagarri, zergatik ez. Ehun hitz gutxi dira, eta ehun hitz asko dira. Ehun hitz izan daitezke, haun hitz, ehun hitz oraingoz, ehun hitzekin ehundu daiteke hizkuntza bat. Denok ehun hitz berberak, akaso ez. Ehun hitz ofizioaren arabera, ehun hitz adinaren arabera, ehun hitz hoien artean hitz tronkalak eta hautazkoak, ehun hitz estrategiko, ehun hitz agian jada badakizkitzunak, Renault Laguna. Zuito egingo zinateke auto hortan, baina niretzat kopilotu duen auto bat erostea bezala da. Euskara bentajaz beteta dago. Agian ez dituzu ehun hitz ikasi behar ere. Zulo zer den baldin badakizu eta ama zer den baldin badakizu, badakizu zer den ama zulo. Tres. Tres en uno. Gucci, sí, como la ropa cara. Asco, sí, como el miedo y el asco en Las Vegas. Mary Shelley beste hiru hitz ekarri ditu kongresutxura. Adiskideak, ogia eta ardoak, hoie dira Frankensteinen munstroak ikaste dituen lehenbiziko hiru hitzak. Adiskideak, ogia, ardoa, ez dago gaizki hasteko. 1987 geratuko litzaizkuko, Mary Shelley metodoarekin euskara ikasten hasiko bagina. Euskal zinegileak ari dira nomenklatura zabaltzen, itzulpenari uko egin diote intsumisoa dira. Flores esaten ikasi dute Espainia guztian. Loreak, loreak, lore, loreak. Ziervo esaten ikasi dute, oreina, oreina, o oh, reina. Tres en uno. Ez dugu nahi gure hizkuntza kosifikatu edo gotxifikatu dezaten. Baso bat ur mesedez, eskaeraren aurrean, perdon galdetzen duenak horixi egiten du, otxifikatu egiten gaitu, kosifikatu egiten gaitu, hizkuntza mezularia hots bihurtzen du, zaunka. Nahi dute azpititulo bat. Baso bat ur mesedez, mimikan jaioa gara euskalduna. Bi izan daitezke, favorez. Perdon? Ezatu dira jabitzen jende sensiblea garela eta perdon hori paredon bezala etxuen dira. Pelikula amerikarretan ez dituzte sekula afganoak subtitulatzen. Zergatik. Terrorista afganoak, taksista afganoak. Habla en su idioma. Habla otro idioma. Hori gerra da. Gerra da eta gu ere afganoak gara. Ehun hitz, arren, bakoitzak berea defenda dezala parlamentuan, eta bakoitzak berea defenda dezala pulamentuan. Nik ere nirea eramango dut, baina ez gaur, etzidamu. Alegia, etzidamu eramango dudala nirea. Alegia, etzidamu dela nire hitza. Eta hitza, etzidamu hau ere hirukoitza da, tresen uno. Etzi eta damu eta etzidamu. Filosofia liburu oso bat agorratzean. Kaina bakarrean hiru amu, etzi damu. Edo zer egiten duzula ere, etzi damutu egingo zara. Ez daukagu denak orain aukeratu beharrik, ez sentitu presionatuta. Baina presa pixka bat dugu.
Euskal iztunak zulo beltzak topatzen ditu etengabe, eta bete behar dira horiek urgente. Gure herrian oinez goazela, inolako indarrik ez duen gravitate eremuetan erortzen gara, gu mimo euskaldunak. Exiliatu intermitentearen fenomenoa bizi dugu, sarritan gertatzen zaigu, eta nazkatu gara horretaz ere, kasu aireportu eta hegazkinetan, hoteletan, administrazio kontseiluetan, eta modernitate ustezkoarekin, eta bidaia luzeekin, eta eslekuekin lotutako erabaki guneetan, ez dago euskara. Simbolikoki zein ekonomikoki garrantzitsu den lekuetan ez dago euskara. Taxi afganoetan bai badago euskara. Euskal iztunak badaki, hil egin beharko duela, entzun aurretik euskaraz egunen batean, el equipaje de mano puede haberse desplazado bezalako esaldi liluragarri bat. Edo, ha consumido usted algo del minibar, ez duela inoiz entzungo euskaraz. Iberiako langile batek loiun ekipajea pixatzen digun bitartean, galdetuko baligun menturaz, aldean badaramazu maletarik bat ere? Ah, zientzia fikzioa. Seme alabak izatea eskatuko genioke berehala. Libidoa igoko litzaiguke. Aldean badaramazu maletarik bat ere, jakingo balute ze botere izango luketen esaldi huts horrekin Iberiako azafate. Ba, jakin dezatela, hemen ari gara eta orain haiei esaten. Zintzoa gara, transparentea gara. Jakin dezatela, 100 hitzak boteretsuak dira, 100 spot gure zinegileentzat lana, 100 enkarguzko kanta gure kantari eta taldeentzat, 100 bineta egiteko lana gure marrazkilari eta diseinadorentzat, 100 haiku kaiku, 100 kartel erraldoi, Cafés Fortaleza, Bake Cafea, Irrati Telebista, Meza Medioen bitartez edatuko ditugu urtebetean 100 hitz. 100 hitz. Kultura sailari ere utziko diogu bere partea jar dezan, dirua jartzen utziko diogu. Eta trukean, medaina, domina jardezan ere utziko diegu, eskuzabala gara, 100 hitz. Azken hitzaren bila eta lehenaren irrikaz, 100 hitz. Hiritarren kartan jarri beharreko puntua. 100 hitz ikasi behar dira, ituneko lehenbizikoa, 100 hitz, baina denok. Eule izan, ala ez izan. Eztabaida bat, 100 hitz, praktiko, poetiko, proteiko, 100 hitz, sarea, ehuntzeko. 100 hitzak ditzagun 100. Eskerrik asko.